hirugarren hizlaria eta azkenan, Leioako Osasun Zentroan egiten du lan, fisioterapeuta gisa, eta EHUn fisioterapia graduan aritu da, irakasle moduan ere, eta gaur egun min kronikoaren neurozientzia heziketa eta ariketa fisikoan aritzen da, talde horietan, herritarrei zabaltzen dituzten talde horietan. Eskerrik asko. Ni Maritxuren Arrozpereren arian jarraituko dut, ea zer gertatzen den mugimenduarekin, terapiaren arlotik. Gaur egun, neurozientziari esker, entzun dugunez, jakin dugu gure gorputzak nola kudeatzen duen kanpotik zein barrutik jasotzen duen informazioa. Gero eta hobetu lertzen dugu zergatik nola eta zertarako agertzen diren min kronikoarekin batera pizten diren hainbat sintoma eta babes erantzunak, eta horien artean mugitzeko askatasuna eta naturaltasuna mugatzea daukagu. Alderdi hori mugimendu saioetan nola lantzen dugun azaltzen saiatuko naiz. Eta horretarako, mugimendu azterako bidean ibiltzera gonbidatzen zaituzte. Minaren neurozientziaren heziketan eta ariketa fisikoan tratamenduen eraginkortasuna egiaztatuta dago, fibromialgia eta min kronikoen kasuetan. Mina eta ezgaitasuna arindu eta bizi kalitatea hobe dezake, bai banakako, bai taldekako eskuhartzeetan. Eta, ikerketan eginiko ibilbidean, erreferentea aurki ditzakegu, diapositiban batzuk agertzen dira. Eta, gimnasioan, talde gimnazioen garenean, lehenik alde teorikoa lantzen dugu. Pazienteek minaren biologiari buruzko aspektu batzuk ikasten dute, eta horiek lagungarriak dira minaren konplexutasuna ulertzeko, eta baita sintomak arintzen laguntzeko. Adibidez, ikusten dugu mina eta lesioaren arteko aldeak, mina garunean sortzen dela, organismoak nola interpretatzen duen ingurua eta informazioa, eta horren eragina gero percepzioan. Orduan, guzti hau, Maritxu kontatu duenarekin barneratzea tratamenduaren oinarritik da. Eta gero, ikaskuntza guztietan bezala, praktikara eramatea ezinbestekoa da. Baina horretan hasi baino lehen, galdera bat bota nahi nizueke, pentsa dezan. Zuen ustez, gure organismoak arriskutsutzat jotzen duen egoera baten aurrean, zein da lehenengo arazoa? Ziurazki sortzen den beldurra, ezta? Berez, beldurra emozio positiboa da, bestu egiten gaituena. Arazoa da, beldurra piztu daitekeela, bai benetako eta ustezko egoeratan. Eta arrisku fisikoen kasuetan, bi egoera hauetan, benetako eta ustezko arriskuetan, gorputza babesteko dituen sintomak eta erantzunak, hau da, giharretako tensioa, mina, mugimendu patroien murrizketak berdin-berdinak dira. Garunak ez du bereizten. Orduan, gure ingurua hobeto interpretatzen duen organismo bat behar dugu. Akatsak gutxitzeko eta azken finean ongizatean diagoarekin bizitzeko. Eta minaren funtzio nagusia, orduan, arriskua zoartera edo babestea izango da, etxe bateko alarmaren antzera. Eta gure nervio sistema, zein sistema immuneak eta endokrinoak, gure organismoaren superkapitain babeslearen antzera jokatzen dute. Gure segurtasunari dagokion informazioa kudeatzen dute, eta behar izatekotan martxan jarriko dituzte gorputza babesteko erantzunak guri galdetu gabe. Tamalez, erabaki horietan positibo faltsuak ere sortzen dira. Eta ikuspuntu evolutibo batetik ez dago gaizki, babesa bermatzeko, baina adi egon behar dugu horiek detektatzeko.
Orduan, jaso dugun informazioa, oroitzapena, bizi duguna, arriskuaren inguruko usteak, dena sare neuronalean metatzen da. Nozebo informazioa eta uste okerrak barne. Eta zeintzuk dira uste okerikoenak? Esan duguna. Artrosia berez mingarria dela, bizkarrezurra auskorra dela, pisuak eramatea arriskutsua dela, eta uste horiek naiz eta kontzienteak ez izan, baldintzatuko dituzte, gure nervio sistemek, sistema immunearen eta endokrinoaren erantzunak, eta ondorioz, gure eunen egoera ere. Orduan, neurobiologia ezagutzea eta uste okerrak identifikatzea, gure mugimendu askerako bidean emango dugun lehengo pausoa izango da. Gure sistemari pertzepzioa hobetzen lagunduko dio. Eta adibide batekin argiago ikusiko dugu. Imaginatu, zelai batetik paseatzen ari garela, oso gustura, onintzik, oso egun eder batean, eta batean, ziztaga bat nabaritzen dugu oinaren azpian. Eta momentu horretan, goratzen dugu, esan digutela, kontu zibiltzeko, ze ingurua kutsatuta dagoela, bertan botatako hondakinen ondorioz, eta baki egitekotan monosauriak infekatuko zizkigula. Desastre gutxa. Nola mugituko gineateke? Batzuk, geldi geratuko girateke, beste batzuk, salto egingo lukete, gure mugimendu patroiak aldatuko litzateke. Ezingo genuke solasean normaltasunez jarraitu. Adi egongo gineateke, pausoak ematerako ordua, hondakinen beldur, eta gainera arduratuta egon gineateke zer gerta daitekeen pentsatuz, ezta? Baldintza horietan ez da posible inori mugitzen irakastea. Kalterik ez izatearen evidentziak besterik ez gintuzke utziko normaltasunez ibiltzen. Hori hondakinak kendu dituztela ikusteak, kaltegarriak ez direla jakiteak, normal ibiltzeko aukera emango liguke. Ez gertatzen ez dela sentituz, ezta? Baina, konfiantza berreskuratzeko ibiltzean ibili egin beharko dugu. Lehenik, ibiltzean alerta mantenduko genuke, baina pizkanaka gure aurreko bilera naturalera itzuliko gineateke. Pasaizu hori, ahaztu arte. Orduan, adibide zelebra izan daiteke, baina mugimenduari dagokienez kokatzen laguntzen bai. Garrantzitsua da, ziur egotea, mugitzeak edo esfortzuak egiteak ez dietela gure eginei kalterik egingo. Bestela, gure sistema sartuta geratu daiteke. Arriskua, beldurra, mina eta babesa, etengabe errepikatuz. Bestela esan da, min esateak gure ekintzen ondorioak aurreikustea dakar mehatxuekin lotuta. Ikerketa honetan ikusten dugu sinesmenak dituen eragina pertzepzioan. Hau da, placebo eta nozeboaren efektua. Ezkerraldean ikusten dugunez, mehatxuzko esperientzia kontziente batean, mugitzeak min emango digula sinesten badugu irmoki, posiblea da mina sentitzea. Nahiz eta mehatxuzko sinalerik ez izan. Eta horrek, mina luzaroan mantentzea ekar dezake. Kalterik ez badago ere. Eta eskuinaldean kontrako efektua ikusten dugu. Segurtasunarekin lotutako sinesmenak mina baretu dezake. Orduan, Maritzuk esan duenez, NASA horrek adierazten duenez, segurtasunaren evidentzia arriskuarena, baina handiagoa bada, mina ez da agertuko, eta arriskuaren evidentzia segurtasunarena, baina handiagoa bada, mina izango da, modu sinplean izan da. Orduan, gure helburua izango da, pazientei segurtasun evidentziak aurkitzen irakastea. Eta berez, gorputz osasuntsuaren komisioa handitu ahala, mugimendua libreagoa, askeagoa izango da. Mugimendu askeek ez dute instrukzio handirik behar izaten. Nola mugitzen dira
adibidez, animaliak, goseak edo biziraupenak bultzatuta. Berehalako beharrei erantzuteko, ezta? Guk gizakiok gauza bera. Bizitzan mugitzea oinarrizko beharra da. Nola ikasi genuen mugitzen txikitan? Urrun geratzen zaigu, baina nola ikasten du haur batek? Adibidez, eskalerak igotzen eta jaisten. Beti edo zer lotzeko motivazioa behar du, ikaskuntza motivazioa funtsezko pieza da, eta egingo du, saiakuntza eta erroren bidez, agian oin batekin eta esku batekin probatzen dut, ipurdikoa, gaizki, orduan bi eskuekin batera, eta horrela, modu eraginkorra aurkituko du, eta hori errepikatu ahala, patroia automatizatuko du. Eta gero eta aldagai korapilatsuagoak sartzen joango da, eta azkenean, ez baterako, ilunpean, eskalerak igotzen eta jaitsi bitartean, WhatsApp bat idazten egon daiteke. Guk helduok desabantaila bat dugu, askotan, gure sistema, guk gure garonak ez da abiatzen, sare neuronal batetik abiatzen, aurrak edo animaliak bezala, nozebo kulturaren eta ikuspegi mekanizistaren eraginez, gure sistema katastrofismo handiagoarekin erantzuten ikasi du. Eta alerta babes patroien programazioa askotan ohitura bihurtu da. Orduan, gure organismoa hori buelta emateko, ezagutza, esposizioa eta denbora behar izango du patroi horiek desikasteko eta zirkuitu neuronal berriak indar berritzeko. Orduan, bidean, bakoitzak bere plana behar egingo du, beren sintomak eta mehatxuak zeintzuk diren ezagutuz, baina lagunduko diguten gako batzuk emango ditut orokorrean. Lehenik aldatzerako prest egotea. Pazienteak dekartzaten azalpen mekanikistak, batzuetan ez dira bateragarriak kontatzen diogunarekin. Gero, neurozientzaren ezagutza, eta hauze horiek identifikatzea, bidea argitak hartuko dute. Ezagupen hori pazienteak berea egin behar du, garrantzitsua da hori ezagutza hori mutxikatzea. Gero, prozesua kudeatzeko gaitasuna berreskuratzea, protagonista aktibo bihurtuz, arretaz jabetzea, ekintzaren helburuan jarriko dute arreta edo kanpoko estimulo batean, esan dugunez, buruko zaratan edo hausnarketa sarean kateatu gabe, bizaratzea, gorputza zuntzu moduan irudikatuz, eta horretarako, segurtasunarekin lotutako memoriak eta zirkuitu neuronalak programatuko ditugu. Adibidez, nola mugitzen zinen, egun hartan antxatzean, gogoan izan, jantzita zenean manarropa, musika giroa, nola sentitzen zinen, horrekin zeunden, horretxapena alik eta argiena eta biziena birsortuz. Gero, esposizio mailakatua, alerta babes patroi zaharkituak desaktibatzeko, erabateko esposizioa ere izan liteke, baina alerta espesteko hobe da mailakatua egitea eta ekintza konplexuago batera iritsi arte. Jakin behizenik, esposizio honetan, beti sintomak berpistearen eraginpean gaudela, ez lesioaren eraginpean. Gero, motivazioa, ikaskuntza errazten du, eta lehen ezen dira pazienteak gogoko gustuko dituen jarduerak. Jolasa, ekintzaren alde divertigarria eta askea bilatuko dugu, kontroletik eta alertatik ateratzeko oso ondo etortzen da. Haurrak bezala, oztopoa gainditzeko eta esploratzeko aukera paregabea da. Beste bat, emaitzak askatzea, berehala lortzeko
emaitzak lortzeko irrika hori askatzea, egunerokotasunean mina monitorizatzea alerta mantentzen du, hobe da jakin minetik beste gauza batzuei erreparatzea, lo beto egiten dut, nire animoa hobetu da, ez dakit, gauza gehiago egiteko ilusioa berreskuratzen dut, funtzioa, konfiantza eta pizkanaka mina ere desagertu joango da, baina konturatu gabe, da egin gabe. Hori da, bizitza, gure gorputza bete-betean erabiltzeko eskaintzen dizkigun aukera guztiak aprobetxatuz. Konbikzioa, hori behin lesioa baztertuta izan, gorputz osasuntsu izateko sinesmenetik jardun. Eta mehatxuzko eragilei, jardurei ekitean, galdetu, zen nolako arrisku du honek nire eunentzat, ez minarentzat, nire eunentzat. Eta erantzuna ez bada, ez dagoela inolako arriskurik, ahalik eta modu naturalean egin, pentsatu gabe, zuzen. Zenbat eta sinesgarriagoak izan, orduan eta lehenago onartuko du organismoak bidaltzen diogu mezua. Orduan, hauek oroak dira bidearen euskarriak, eta gero saioaren plangintzari dagokionez, hainbat eredu daude, saio kopuru desberdinekin. Batzuk teoria eta mugimendua txandakatzen dituzte, baina normalean teoriarekin bakarrik ikasten da. Eta gero, esparru publikoan, Valladolideko talde bat hasi zen orain dela urte batzuk taldeak sortzen, ikerketa hau argitaratu zuten lehenengo taldeen emaitzekin, eta 2020an estatuko lehenengo minari aktiboki aurre egiteko unitatea eratu zuten. Gaur egun zorionez Gasteizen beste unitate berdin bat daukagu, plangintza antzekoa jarraitzen duten. Eta horretaz aparte, lehenengo arretako fisioterapeutek marko honetan oinarrituta hartatzen dituzte pazienteak, orain dela 3 urte ingurutik hona. Eta osatzeneko taldei esker, askoz lehenagotik, gero eta profesional gehiago gari gara taldeak sortzen. Teoria lantzeko, normalean 4-6 saioak egiten dira, guztira 10, 12, 14 orduko iraupenarekin. 2 hilabete pasatuta beste saio bat atonatzen da errepaso moduan, eta, 10 edo 12, 14 pertsonakako taldeak egiten dira, eta horrela dinamikak eta elkarlanak errazten da. Eta gero, mugimenduen saioen aldetik, ni gimnasioan, nire zerbitzuan ordu bateko 12 edo 15 saio egiten ditugu, astean 3 egunetan, eta, baina, eredu desberdinak daude. Saio bakoitzean, arreta, oreka, mugikortasuna, indarra, koordinazioa lantzen dugu, alde kognitiboa ere estimulatzen dugu, ekintza bikoitzak eginez edo gorputzaren bi aldeen arteko koordinazioa lantzen. Eguneroko jarduerak praktikatzen ditugu, mehatxuzko eragilei aurre egiten, hau da, lurretik altxatzea, makurtzea, pisuak hartzea eta eramatea, gehienetan jolas baten parte izanik, edo musikaren erritmoan murgilduta. Eta, jolasaz saio osagai nagusia da. Gure garunak modu sortzaile eta divertigarrian mugitzeak, mugimenduarekin lotutako garun eremuak ez ezik, plazerarekin lotutakoak ere pizten dira. Eta, jarduera atseginagoaz egiteaz gain, memoria baikorragoak sortaraziko dut. Eta, bukatzeko, eta hasierarako galderara itzuliz, gure organismoaren beldurrari aurre egiteko neurobiologia ezagutzea gakoa da. Ezagutzen dugunari normalean ez diogu beldurrik izaten. Eta, horrela, organismoarekin batera, pazientea erabaki hobeak hartzera eramango du. Eta guk momentu horretan, saioak bukatzean, bidetik erretiratzen gara,
pazienteak ikaskuntza guztiarekin ahaldundua bere kabuz jarraitzeko eta azken finean bizitzaren dantza horretan modu askeagoan bizitzeko gure helburua.